Kaixo talde, proposatzen dizuet jolas bat zenbakiak birpasatzeko. Asmatu behar dituzuen ni proposatutako 3 jolas eta zuen kuadernoan zifras eta letras idatzi, ados? Lehenengo jolasa. Nik esango ditut 3 zenbaki eta zue posizioan kokatu eta asmatu ze zenbaki den. Batekoan 0, 10ekoetan 6 eta 100ekoetan 2. Ze zenbaki ote da? 3 zenbaki hauek erabilita, osatu behar duzue zenbakirik handiena. Pista bat, zein joango da 100ekoetan handiena izateko? Eragin buruari. Azkenengo jolasa, hauek ordenatu eta esaidazue ze zenbaki dagoen izkutatuta. Sorte on!